Amets bakarrik da etxean. Amatx izenak utzi zuen kutsariso. Badaki, ez zuela idekitzea nahi. Kutxa zahar bat ta ene mira, hemen egon naiz jira ta bira, ta azkenean ideki duta, paperño bat ageri da, paperño bat ageri da. Eta bi begi ikusi ditut, kamera bati begira, ze urdinaren dirdira, eta orduan ohartua naiz, gure aitatxi hori da, gure aitatxi hori da. Argazkino bat eta zapia, zein da arrazoin, zein aitzakia, gure aitatxi nun ibili zen, hemen nehork badakia, hemen nehork badakia. Bizitza bat zen gaztearoan, gerla batek ebakia, eta ze adabakia, Frankok ezurrak gorde zituen, ta amatxik argazkia, ta amatxik argazkia. Usain hartu dut bere zapian, ta lur usain bat gela guztian, hor zabaldu da ta bidaia bat, han egin dut argazkian, han egin dut argazkian. Gure aitatxi ezagutu dut, ez hain bide egokian, zauri bat dut bekokian, baina berriro pausatuko dut, amatxik zaukan tokian, amatxik zaukan tokian.